Liernitxa Ikerbe agurtu, eren emonaldixa bezkartu, eta aiega ja, azkenengo bikotian txandara, hemen ditugu ja, Gertu, Paula González eta Beñat Olano Gasteiztarrak. Aurrera eta txalo bero zuendako. Paula eta Beñaten pandanguaz begozatu dugu, eta hemen ditugu ja, Gasteiztarrak prest, harin-harinerako. Aurrera, bikote! Thank you.
Eta honen bestez, hoxe izen da, gaurko zazpi bikotien puntuaketarako emonaldixa. Moises Azpiazu zanan omenez, Bergako musika eta dantza eskolak udaletxean laguntziakin antolatzen da ben, ja, 30. bikote nausixendako txapelketia. Eta hor dauzkagu epaimaikoak, estu, apuntiak hartzen da, bitxartian, tartetxo hontan, gogua baldin baduke, beste fandango eta harinaren erdiba bentsat, dantza itxera, deitxungo dutzeu bikotiei. Txalo batekin, animako itxugu.